Batzuetan alderantzizkoa ere uler daiteke, alegia hain zuzen ere izendatzen ez den hori dela. Susmadukat sortzaileon lana ez ote den, tabua den edo izendatzen zaila den ñabardura hori azalera ateratzea, beraz izan bada Txillardegi eta guri dagokigu izena ere izan dadin. Txillardegiren kasuan esango nuke baduela izana, naiz eta liburutegiari ez dioten jarri oraindik bere izena. Txillardegi ikaragarrizko ekarpenak egin zizkion herri honi eta uste dut ez dela betetzen ari berak emandakoa ez dela jasotzen ari hainbat eta hainbat gunetatik, bai. Zentzu horretan, Txillardegi beti izan da persona deseroso bat, bizitzan eta badirudi ere, hil ostean ere jarraitzen dauela persona deserosoa izaten, modu batera edo bestera. Geroz eta argiago dagoela izendatzen hori ez dela existitzen, edo ez daigula transmititzen zaigun horren atzean erabaki politiko batzu daudela, ez? Horregatik adibidez, hainbeste eta hainbeste emakumeren ikusezintasuna, ez? Eta uste Txillardegiren kasuan ere arrazoi politiko batzu daudela eta horregatik ere hain zuzen ere nolabait autu bat izan dela hurrengo belaunaldi hori ez transmititzearena. Erakunde ofizialetik ahalegin handiak egin dituztela bera ez izendatzeko eta bazter baten eukitzeko, baina herriak eta herrigintzak ondo izendatuta daukala. Txillardegi badu, egia da, badu ibilbide politiko bat eta posizionamendu politiko bat halako espazio publiko baten izena eramateko mingarria gerta daitekena oraintxe bertan, eta jende askorentzat mingarria dena, eta ulertzekoa da. Baztertuta edo alde batera utzita bere ibilbide politikoa, baina ibilbide politiko horrek edo posizionamendu politiko horrek bestearen gainean jartzen da, eta bestea da bere ibilbide kulturala eta bere ekarpen linguistikoa euskararekiko egin duen ekarpena, eta hori ikaragarria da. Merezi duen aitortza eta aitortza jasotzea batzuetan iruditzen zait gauza zaila dela neurtzeko, ez? Egia da niri transmisio bitartez iritsi zaidala eta uste dut baduela aitortza bat eta jende askok aitortzen diola egin duen lana, baina gero ere azkenean memoriaren kudeaketarekin dauzkagun arazoak gizarte bezala hor ere agerrarazten da. Bai daukat sentipena guri eskolan eta beti Txillardegiren izena aipatu zaigula, adibidez nobelagintza modernoaren aitzindaritzat edo ez, baina badaukat sentipena nolabait berak egin zuen lan guztia edo ibilbide edo bere osotasun guzti hori kimatua izan dela, ez? Eta aipatu zaigula hori eleberri gintzarena, baina beste guztia nik gerora deskubritu dedala behintzat nik pertsonalki, ez? Beste zenbat alor eta adar landu zituen, orduan badaukat sentsazioa hori bere zatitxo bat edo jaso degula jasotzekotan. Zalantzarik gabe herri honetan ez geundeke hemen Txillardegi bezala eta beste hainbat eta hainbat jendek egin duen lanari eskerrez balitz, ez? Eta askotan ahaztu egiten zaigu eskertza hori ematea, eta nik uste dut jende asko dagoela Txillardegi bezala eskertza hori azaldu behar genukeena, eta publikoki gogoratu nortzuk izan ziren eta ze ekarpen egin zioten gure kulturari. Bai, nik uste dut eskerronak emateko garaia iritsi dela eta hainbat jende ezagutarazi behar ditugula edo eguneratu haien lana, ez? Ez dakit Txillardegiri eman ahal zaion merezi duen aitortza, ze ez da erraza halako arkitekto bat izatean nazio batek, ez? Eta ez genuke euskara baturik izango Txillardegiri gabe, konbentzituta nago. Bere lehen fededuna izan zen, bere lehen zientzialaria eta bere eliza bakarra zeukan euskara bateok eta Txillardegi. Eta beraz ez dakit merezi duen aitortza zein izango litzateke, ez? Baina aitortza bat egin behar zaiola hori zalantzarik ez daukat geure onerako, eta aitortza hori behar duen neurrian ez zaiola egin, horretan ez zalantzarik ez daukat. Euskara batuaren oinarria jartzea eta euskal literatura modernitatera ekartzea aski ez balitz,
Txillardegik hiriarekin izan zuen lotura aipatuko nuke. Hortxe dago Santa Clara uharteari buruz idatzi zuen liburu zoragarri hori, ziur aski irla ezezagun horri eskaini zaion gauzarik ederrena, eta baita ere Antigua auzoari buruz idatzi zuena, beste hainbat gauzen artean. Esatea Koldo Mitxelenera joaten garen bezala Txillardegira joatea ere, batzuentzat agian arraroa geratzen da, baina niretzat oso polita izango litzateke. Bera Antiguokoa zala, Donostiarra, eta egindako lana, egin da gero, ganera bertokoa izan da, ondo merezita daukala pentsatzen honik. Beste guztia beto politikoa izango litzake. Gehiago esango nuke, geuk merezi dugula geure buruari opari hori egitea eta Txillardegi lekuri ematearena. Ze bestela geu gara lotsagarri geratzen garenak. Bere sasoian euskaltzain oso ez duten egin, eta nik uste dut hori euskaltzaindiaren historian orbain badela, eta euskaltzaindia lotsarazteko moduko eta lotsatu beharko lukeen gauza bat, gauza lotsagarriak ere batzutan gauza iraultzaileak direlako, edo behintzat lotsagarriak direla aitortzeak, eta ez nuke nahi Euskal Herria ere lotsagarri geratzea Txillardegiren aurrean eta geure begien aurrean bereziki. Azkenean geu garelako geure epaileak Txillardegiri merezi duen gutxienez liburutegi hori eman gabe. Bueno, nik uste oso garrantzitsua dela, bai, hiriko paisaia guztia, horrek transmititzen digun guztia, bai kale izendegitik hasita, plazen izenak ze izen daramatzaten plaze, kalek, eta kasu hondan zer esanik ez, liburutegi publiko batek ez. Orduan iruditzen zait, lehenago esan dedanaren aritik ez, aitortza hori orain arte izan ez duenez, ez merezitako aitortza hori jaso ez duenez Txillardegik, oso simbolikoki ere, oso keinu polita litzakela eta litzakela nolabait modu bat, historiarekin eta memoriarekin, bere historiarekin eta bere memoriarekin dagoen zor hori kitatzeko, ez? Udaletxe zenak lotzen dituela bere baitan, bere bi pasio dela politika eta kultura, literatura. Beraz, askotan zentzugabe xamarra eman lezaken arren, hiri batean kale bat edo eskaintzea edozein idazleri, eraikina izan denean idazle horrek habitatua, esango nuke zentzu bikoitza hartzen duela.